Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, lehenengo Mihise taldeko Antxon eta Beñat izango ditugu proiektuari buruz eta haien azken lanari buruz hitz egiteko. Ondoren, Uxue Sanz etorriko da, Uxuese euskerazko papertegiaren proiektuari buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1905ean, greba orokorra egin zuten Barakaldon familia bat etxetik bota zutela salatzeko. Hilaren 16an herritarrek epaitegiko ordezkaritzari harrika geldiarazi zuen etxegabetzea, azkenean gauzatzea lortu zuen epaitegiak. Familia horrekin elkartasunez, emakumeek altzariak kalera atera eta trenbidea blokeatu zuten. Protestak edatuz joan ziren eta langileak deitu zituzten lanera ez joatera. Greba 6 hora ere zabaldu zen eta biharamunean istiluak izan ziren poliziarekin. Azkenean, etxegabetze batekin hasi zen gatazkaren harira, gobernadore militarrak gerra egoera deklaratu eta militarki okupatu zuen Barakaldo. 1928ko egun berean, Europako ihesaldirik handienetakoa gertatu zen Iruñean. Ezkabako presondegitik 785 presok ihes egin baitzuten. Guardiak desarmatu eta presondegia kontrolatzea lortu zuten. Hiruk muga zeharkatzea lortu zuten, baina ihes egindakoena izan 200 inguru hil zituzten, beste hainbat epaitu eta exekutatu eta gainerakoak preso sartu zituzten berriro. Ondorengoa Miguel Sánchez Ostizen El Escarmiento liburutik. 1928an 2500 bat pertsona zeuden espetxeratuta. Gehienak agintari politiko eta sindikalak, militar errepublikanoak, gudariak eta milizianoak, naiz eta preso sozialak ere bazeuden. Pertsona bakoitza, historia bat. 34tik gauza jakina zen bertako presoen bizibaldintzak negargarriak zirela. Tratu txarrak, gosea. 37 eta 45 bitartean, 300 preso baino gehiago hil ziren bizibaldintzen eta gaixotasunen ondorioz. 2 urteren ondoren, 1940ko maiatzaren 22an, Agirre lehendakaria naziengandik ihesi hasi zen. Bere buruzuen euskaldun taldea Brei Duneseko esparru alanbrutatik atera zen. Belgikak ordura arte sinetxia zuen neutraltasuna mantenduz gero Hitlerrek ez zituela inbadituko. Ez zen horrela izan eta naziak sartu zirenean 18 egunetan lortu zuten herrialdea guztiz kontrolatzea. Inbasioak sorpresa zarrapatuta, ihesean abiatu ziren Belgikatik Agirre eta bere senideak. Bombek suntsitutako etxeetan babesa hartuta, Lapanera joan ziren, itsaso Ingalaterrara joateko asmoz, baina naziek gogor bombardatu zituzten soldadu ingeles eta frantsesak, eta atzerakazioa zen. Lehergailu horietako batek Agirreren taldea bete-betean harrapatu zuen eta Cesareo Asporosa eta Agirreren arreba Enkarna hil ziren. Hor hasi zuen lehendakariak bidaia korapilatsua naziengandik ihesi, identitate faltsuarekin eta mozorratuta. 3 urtera, 43an, Frankoren diktadurak Hitlerren Mein Kampf biografiaren milaka ale erosi zituen liburutegi publikoetarako. Liburu horretan, Alemaniako diktadoreak nazionalsozialismoaren ideiak adierazten ditu. Hitlerrek Franko lagundu zuen 36ko gerran, bestearen artean Kondor legioa bidaliz, eta Frankok ere dibisio urdina bidali zuen naziekin borrokatzera Sovietar armada gorriaren aurka. Azkenekoz, 1968an, futbolari talde batek Frantziako Futbol Federazioaren egoitza okupatu zuen Parisen. 68ko maiatzaren testu inguruan, espekulatzaileak futboletik kanporatzeko eta futbola futbolariei itzultzeko eskatu zuten. Gehienak talde txikietako kideak ziren, eta ez zuten futbolari profesionalak engaiatzea lortu. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostiralean, Piztuta, Euskal Kultur Begirada 26. Irakurketa musikalizatua, bihar, atzo, gaur, bihar. Sanduzelaiko zibiboxean 7:00. Larunbatean, txontxongiloak zuzeneko musikarekin. Itsasoa izeneko emanaldia Sanduzelaiko zibiboxean, eguerdiko 12:00 gazteleraz eta arratsaldeko 6:00 euskaraz. Azkenik, egun berean, Europako zinema. Anuel Parburen 3 kilómetros al fin del mundo. Kondestable zibiboxean doan, aurrez izena eman da. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Auzitegi Nazionalak Zapateroren banku kontuetatik 280.780 euro blokeatzea agindu du. Lehenengo puntuan,
Epaileak Plus Ultra kasuari lotutako gordailuak eta bere alabei lotutako enpresen funtsak izoztu ditu. Bigarrenean, presidente ohiak ukatu egin zuen senatuan joan den martxoan aerolinea erreskatatzearen ondorioz komisioak edo onurak jaso izana. Argazki nagusian, Dylan, bere aita Danirekin, atzo agertu zen tajonarren talde honetan sinisten dut bai aldugu zioen kartel batekin. Honen titularrean, itxaropen gorria. Haur batek osasuna txalotu du pankarta batekin Getaferen aurkako partidaren aurretik. Tartean, horiz, Nafarroa irakurmenean galdu da. Ondoan, 4 adimen artifizial bidezko radar Iruñean. Jarraian, hiriko igogailua Alde Zaharrerako. Eskuineko berrietan, Nafarroan indarkeriaren 1182 biktimek seme-alabak dituzte beren zaintzapean. Azpian, funtsetan egindako inbertsioa 13% hasi zen 2025ean Nafarroan. Bean, Ezkabako 180 etxe bizitza deskalifikatzearen aurkako protesta. Azkenik, Harlem Globetrottersek Navarraaren liluratu du. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Epaileak ia €1.000.000 blokeatzea agindu du Zapateroren kontuetatik. Analisis relevante aholkularitza enpresatik jasotakoaren berdina den zenbatekoa da. Irudi nagusian, Remigioren jabeak, Ana Carmen Iraia Barberia eta Luis Salcedo Zabalza, euren semeekin batera, Juan eta Luis. Honen titularrean, Tuterako mendeurreneko dendak, Remigio, Mibar eta Kanela dira establezimendurik zaharrenak. Eskuineko berrietan, gobernuak 100 milioi eskatzen dituen funtsetik 507 etxebizitza diruz lagunduz erostea aztertzen ari da. Azpian, Argedasen emaztea hiltzea leporatzen dioten gizona espetxeratu dute. Ondoren, Miguel Ángel Martínez González UNeko irakasleak dio, adineko pertsonek dieta gainbegiratua izan beharko lukete. Goiko berrietan, 4 abiadura kamara berri Iruñean. Bestetik, kapitain hoien biziraupen gida. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Ekainaren 15ean irekiko dute Zubietako espetxea, eta 24an itxi Martutenekoa. Lehenengo puntuan, ekitaldi instituzional bat egingo dute Gipuzkoako kartzela berria zabaltzeko, eta ondoko egunetan lekualdatuko dituzte presoak. Bigarrenean, Martutene memoriagune izendatzeko eskatu du Giza Eskubideen Euskal Herriko behatokiak. Argazki nagusian, AEKak 35 lagun elkartu zituen atzo Zarauzko mintzodromoan. Honen titularrean, Euskaltegitik kalera, Euskara praktikatzera. AEKak mintzodromoak antolatu ditu 75 herritan, Euskal Herri osoan ahalik eta euskera gehien entzuteko. Korrikaren 12. egunari segida eman dio. Beheko berrietan, Baxo euskaraz egiten utziko duela adierazi du Frantziako hezkuntza ministroak asamblean. Ondoren, Txibitek ez du Jimeno kargu gabetuko, oso harronago egin duen lanaz. Jarraian, justizia linguistikoari buruzko gogoetak eginez ekin diete udaltop jardunaldiei. Ondoan, agregatu sintetikoak egiteko lantegi bat ireki dute Bilboko portuan Petronorrek eta OCO Technologic. Azpian, liburu aurkezpena Gorka berezi hartua, Garondoan. Goiko berrian, Xavier Badiola musikariak dio, kohesio handiagoa daukan ideia sorta bat dago bigarren diskoan. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Txibitek gogor defendatzen du Jimeno eta krisia amaitutzat ematen du. Maria Txibite lehendakariak dioenez, guztiok ikasi dugu bere gobernuan hezkuntzaren inguruan izandako liskarretik, baina tentsio hori eragin zuen zinegotziarentzako babes hitzekin egin du. Argazki nagusian, Danbierren altxor ezkutua, Balenciaga museoan ikusgai. Georges Danbierra argazkilari frantziarrak estudioetako zurruntasuna hautsi eta modeloak kalera atera zituen iragan mendearen erdialdean, mugimenduan zegoen goi joskuntza irudikatuz. Tartean, Mikel Zubimendiren kronika, herri kultural eta osasuntsu batentzako kontzientzia duen zientzia. Bestetik, Jose Mari Iriondo kazetariak dio, Pantxoa eta Peio nire seme-alabak bezala maite ditut. Eskuineko berrietan, goian, EAJak eta PSek uko egin diote turista presioa ebaluatzeari. Bean, Ameriketako estatu batuek Kubari mehatxua egin diote hegazkinontzi bat bidaliz. Azkenik,
Flotilak palestinarren sufrimenduan jartzen du harreta. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Sara Zozaia, kontsumo azkarreko garai hauetan patxada zentzuteko diskoa da Atxa. Lau kantuz osatutako Atxa izeneko epea aurkeztu du Sara Zozaiak Euskal Herria irratiko Irrintzi plaza saioan. Eskuineko berrietan, goian, likenaz eta basurde haragiz egindako estebete dastaketa, eneko izkuerekin. Asmakizun berri batekin etorri da Baskulinari Zenterreko irakaslea gaurkoan, iratiko likenaz eta basurde haragiz egindako estebetea. Liken zurde deitu diote, baina egongo da ideia hobeagorik. Edo ez. Bean, Bernardo Atxaga, Enarak liburuak nire bizitzako lanen paisaiak biltzen ditu. Bernardo Atxagak ziutateaz liburua plazaratu zuenetik mende erdia joan da. Astea suarraren lehenengo lana izan zen hura. 5 hamarkada geroago Enarak izeneko liburua ondu du. Idazlearen hitzetan, aurreko liburu guztietan landu nituen edukiak, marraztu nituen marrazkiak ekarri ditut lan honetara. Maiatzak 21, arratsaldeko 6etan, Barañaingo udaletxean liburuaren aurkezpen berezia egingo da. Kaixo eta ongi etorri gurera, Antxon eta Beñat, zer moduz? Kaixo, ondo. Gaurkoan pixkat separatuta zaituztegu pantailan ere bai, baina egingo dugu elkarrizketa. Mis eta Atletik zatozte, okerrez banago, 2025ean atera zenuten azkeneko lana, okerrez banabil, edo 26ean, ez dakit ziurtatu beharko duzu hori gero. Baina, hitzamango izuet, lehenik eta behin, aurkezteko zer den Mise, edo nola aurkeztuko zeniokete ezagutzen ez duen pertsona bati zer den Mise? Vale, Mise, bai, 2008an aurkeztu dugu, azkenengo diska, baina sortu zen 2019an, hogenun lehenengo kontzertua, eta Mise ulertzeko jume behar dugu, pixkatatzerago, Otzikara taldia, sortu genuen 2008 usten dut, inguru hortan, eta Otzikara taldiakin ibili ginen, bi disko atea genitun, eta ibili ginen kontzertu desente jotzen, eta horren ondorengo Otzikaran geunden 2-3 jarraitu genuen kantu berriak sortzen, eta estilua ere aldatu genuen, eta hortik dator Misen sorrera. 3 lagun, bateria, bajua eta gitarra, eta gerora sartu genizkion baita ere bi sintetizadore, eta, hoxe da Mise, ez dakit, generotan eta sailkatzeko betiko galdera da, eta beti behatzea ez dakigula zer esan oso ondo, baina, aurrekoan batek gustatzen zitzaidan esan zuena, rock divertigarria sinteekin, holako zerbait esan zuen da. Mira, ez da txarra. Gero hitz egingo dugu pixka bat estilo buruz, hori ere galdetuko dizuet. Baina, galdetu nahi nizuen, ea nola hasi zineten elkarrekin, aipatu duzu, Otzikara lehenago beste talde batean ibili zinetela, nola elkartu zineten musikan, nola hasi zineten elkarrekin musika egiten? Otzikararen aurretik beste talde bat ere badago. Nik 6 urte edo nitu nian, Usurbilen ensaio lokalak zeuden eta bertan elkartu zian gazte batzuk eta gonbidatu ninduten, ni baino zarragoak zian, gonbidatu ninduten gitarra jotzea eta tartian zeon Mikel Olasagasti, oraingo Miseko bateria, Epok izena zuen taldeak, eta horren bueltan gaztia ginean, bertsio batzuk eta egiten, maketatxo bat egin genuen, eta Epok bukatu zanean horren errautxetatik gu jarraitu genuen Olasa eta Bilok lokalian jotzen, dibertsioz, bertsio batzuk eta dibertsio hortatik aurrea jarraitu genuen eta Beñat karreran ezagutu nuen eta esan nioen, mira, karreran ere elkartze ginean pixka musika egiten eta esan genuen, bajista bat behar dugu, animatzea bajua jotzea eta animatu zen,
eta ordutikan, pasadia igual laster 20 urte, eta hemen jarraitzen dugu. Orduan, ja, bizitzan zati handi bat, ja guretzako horrela da. Erdila baino gehiago. Hasi zinetenean, aipatu duzu ez, jotzeagatik pixka bat, divertitzeagatik, noiz aldatu zen, dibertsioak kendu gabe, noski, baina noiz aldatu zen pixka bat esatera, ostras, guazen, grabaketak egitera, disko bat ateratzera, noiz egon zen txip aldaketa hori edo? Nik uste progresiboa izan zara, ze bai elkartu ginen ondo pasatzeko eta disfrutatzeko, baina hasieratik hasi ginen gure kantuak egiten, bai epokekin, bai otzikarakin, gero Izeber izeneko talde bat ere izan genuen Beñat eta Bilok, eta danetan, igual seriotasun gehiokin ondoren, baina danetan izan zen jolas hori zeon, baina baita ere gure kantak sortzea. Azkenean, gu musika lokalea jutian, hoxe da gustatzen zaiguna. Kantak sortu, kanta horiek borobildu eta gero zuzenian. Orduan, zaila, esango nuke progresiboa izan zala. Hasieratik sortu benitun kantak, egia da hasierako maketatxo bat lokalian grabatu genuela adibidez, eta gero jungeala pixkanaka, ja seri jogo, estudiotan, eta beste garrantzi bat ematen diskuei. Seriotasuna igual dirua genekan neurrin jundala hartzen ez, baina jarrera behintzat hasieratik antzean bai kantakiteko bat, eta musika behintzat hola ikusi izan duguk, bai. Antxon, zuk aipatu duzu, ez zaizuela gustatzen musika estilo egiten duzuen erantzutea, baina galdetu behar izuet pixka bat ezagutzen ez zaituztenarentzako nola definituko zenuketen miseren soinua. Ez dakit adjetiboak edo nola erabili dezakezuen, baina nola definituko zenukete? Ez dakit pixkat igual, hasiera batian igual post-rock pixkat bazakan, hola, etiketak hiltzeagatik, eta, egia esan ez genuen askoik kantatzen, eta sintetizadoriak ere bazeuden, baina pixkate laguntzen bezala, eta egia da, bigarren diskontan, sintetizadoriak zentralago bihurtu diala, ahotsa ere presentego dagoela, eta, ez dakit, nik ez dakit, roka esatia alperri da, porque dana da roka, gaur egun, gaur egun edo dela urte batzuk bintzat, eta orduan, bai, ez dakit, pixkate ambientiak, pixkat, gure diskoak dira bidai bat, ez? Eta bidai hortan, azkenian, kanta guzti daude lotuta elkarrekin, eta, orduan, bidai hortan proposatzen ditugu, parte violentuagoak, parte lasaiagoak, oso etereuak eta oso zabalak, gero, ez dakit, garapenak eta errepikako hortasuna ere asko gustatzen dizkigu. Pixkat hortik, bai. Ez dakit, Antxon, zuk beste definizioaren bat izan dezakezun, hau borobiltzeko? Matizatu bat, Beñatek esan duen gutxi kantatzen zala leno, gertatu hitzaiguna zen, ez genekala kantanterik. Lau ginen hotzikaran, kantantia juntzan, 3 gehatu ginen, ez ginen abeslarik, eta pixkat hasieran sortu genituen instrumentaletik. Eta ahotsa, eta jarriko dugu, azkenian instrumentalak zian. Eta orduan, erabaki genuen, guazen ahots pixka sartzea, nola bete atrebitu ginen ahotsa jartzen, eta gero bigarren dizkan, bai daukala gehiago ahotsak presentzia. Baina kanta, lehenengo dizkan batez ere, kanta luziak, ahots ez hainbestekoak, buklian behin da berriz, buklian sartuta hor trantzian disfrutatzekoak. Ados. Badago, gauza bat, ematen duena ez den aldatu dela, naiz eta lehenengo diskoan gutxi kantatzen zenuten, hitzek batzuten bere garrantzia eta zaintzen zen dituztelaren sentsazioa ematen du behintzat. Izenburuarekin ja kroniko edo kronika jolas horrekin, eta bigarren disko honetan ere, letrak zainduta daude eta badute bere mimoa. Hortaz gain, zer aldatu da lehenengo diskotik bigarren honetara?
nik uste hori, neurri batean pixkat, gu desberdinak gehala, azteko, ez? Eta, bueno, aurreko diskoan egoera ere, pues, trashcore estilo batetik ateatzen nahi ginean, eta, bueno, ateatzen edo hortik abitu ginean, eta hortik kantak pixkat estilua garatzen juntzian, eta, ba, bueno, pixkat, ez dakit, ba, hori post-rockerako pauso bat ingenula, eta orain, pues, hortik ba beste leku batea, ez dakit, neurri batean ere, kantak igual entzuteko erresagoak izan ditezke igual, ez dakit, pixat igual estandarragoak, baina bueno, osea, ez dakit, aurreko diskoan genuzkan 7 minutuko kanta pare bat, ez dakit, ba nahiko, ba hori ez, errepikakorrak eta partiak eta pixkanaka garatzen juteko intentzioakin. Asko gustatzen egon gauza da, eta bigarren diskoan ere badaude, baina igual, pues, ez dakit, arinago bezala edo bestiagia da, pues, oso intensua zala, eta oraingoa ere, bada intensua, baina, bueno, beste modu batian, ez dakit. Eta letrana 7 esaten minututik, zenuna, abarkatu, zeri. ez, letrena esaten zenuna, bai izan dela, nahiz eta gutxi esan, ondo esan, ez? Edo, bueno, ez dakit, behintzat, ez dakit, bi diskoak bakoitza gai baten inguruan dijoaz, eta gure bizitzako momentu desberdinen inguruan, eta letra horiei dagokienez, ba, gai bat izan eran asko, eta kanta, pues, 8, 9, 10 kanta dian momentutik, ba, ikuspegi diferente asko hartzen ditugu gai horren inguruan, ez? Eta hori da pixkat bideo hori elaboratzen laguntzen dizuna, eta horrekin, bai, ez, esaten dugun hori, pues, behintzat, osea, gure bizipenetatik sortzen den gauza bada, gu hiruron bizipenetatik, eta bai dijoala ba hori garapen batian, eta gure momentuko bizipenen arabera, bai. Zer esan behar zenuen, Antxon? Ez, aipatu du, bainatek, lehenengo 7 minutuko kantak ziala, eta orain pasagea, 7tik 5. Ez pentsa radioformularik indeunik, baina bai da zentzu hortan, igual kantu zuzenagoak edo lehenengo diskoan bueltak eta bukle asko zeon, oraingoan badaude baita ere, baino esango nuke zuzenagoa dala diskoa. Zuen musikan nik uste dut, baina baritzen dela, instrumentalek badutela bere garrantzia, batez ere agian lehenengo diskoan, baina bigarrenan ere baita ere, eta nik uste dut horrek ere kuriosidadea sortzen duela, eta galdetu nahi nizuen, ea zuek nola sortzen dituzuen kantuak, lehen aipatu duzue, instrumentala izaten dela askotan oinarria, gaur egun musika gehienak ahotsean oinarritzen da, ez? Eta zuen kasuan akaso diferente egiten duzue, nola sortzen duzue kantu bat misen? Nahiko patroi errepikakorra izaten da. Lokalian iten dugu lana, hiruron artean osatzen ditugu, ez da batek etxetik ekartzen dula, kanta badakat eta seginei, baizik eta hirurok elkartuta, eta jolasetik ateatzen dira asko. Azten geha amplifikadoriak eta jartzen, pedalak eztiak, askotan olasa bateria azten da ritmoa jotzen, bainatek dira prest dagonian azten da bajuakin bera isegitzen, ni pixka gehiago tardatzen dut trasto gehiago azkatelako eta ni ordun gero gehitzen naiz, eta iristea momentu bat, aigeala jolasian inungo helbururik gabe, eta daudela momentua, bira ze politia, guazen saiatzea hau egiten, eta pixkat jolasoitatik gustatzen zaiguna, ez zaiguna gustatzen deskartatu, eta gustatzen zaiguna hartuz, utegea eraikitzen kantuak. Eta hasieran guztiz instrumentala, eta ondoren bukaeran jartzen diogu ahotsa, eta ondoren letra. Ados. Zeintzuk dira miseren, zuen pertsonalki erreferenteak edo iturriak? Egia esan,
Nei kosta egiten zait, esatia erreferente bat, edo erreferente batzuk, zuzenian gure musikan eragina dakenak, ez? Egia da guk, jo, asko entzun degula, zakit, gure inguruko, pues, Willis Drummond, Dut, Lixago, Anestesia, talde horiek guretzako oso garrantzitsuak izan dira, eta asko entzun ditugu, eta hori nik uste pixkat ikusten dela parte batzutan, eta gitarra batzutan, eta hor nabarmen. Gero, karo, gudakaguna da beste alderdi elektronikoa eta ambientalagoa, eta hortarako, ez dakit oso ondo esaten. Adibidez, oso talde kutxuna guria ere, batez Antxon da bilena da, Kiasmos, diala bikote bat, Islandia eta Feroe Irlakoak, eta hola, elektronika iteguenak, eta oso ambientala, bateri erritmo, hoi pixat bai dela errepikakorrak, eta, bueno, pues, garatzen dijoazen kontuak. Eta, pues, igual horiek aipatuko nituzke, zehoz esateatik zuzenian gure musika, baina gero azkenean hori gauza asko daudera egiten dizutenak, entzuten ez dakiz zer beste nonbait, eta jo, ze polita, aber nola hori ikarri daiteken gure roiora, eta bueno, holako gauzak bai. Ados. Diskoari begira, ahaldatu izena duka diskoak, zer esan nahi du izenak eta zerri buruz hitz egiten du diskoak? Bueno, pixkat, bueno, lehenengo disko bat zan, ja, hori, kontzeptuala, ideia baten inguruan, nola, bueno, golpe emozional bat jasotzetik, nola garatu eta nola pixka jarri aurrera begira. Hori ja, referentzia hori genukan eta egia esan nei asko gustatu zitzaiten disko kontzeptuala egitean ideia eta oso beteta bukatu nun disko horrekin. Eta orduan bigarrena ere, nahi nun pixkat olako zehose izatea. Baina, klaro, eske behar da hortarako, behar dana da, gai bat benetan emango duna, ez? Eukiko duna garapena eta eukiko duna aukera, ikuspegi desberdinak jartzeko bere gainean, eta bueno, pixkat gure hiruron bizitzetara pixkat behira jarri, eta bueno, euki genituen ni adibidez ikasketa batzukin hasi nintzen, Donostiko Kontserbatorioan, gure bateri jolia Mikel bigarren aldiz aita izan zen, Antxonek lan aldatu zuen, bikotekideak eta bueno, aldatu genituen edo hasi genituen harreman berri batzuk. Orduan, derrepente izan zen, guri orain aldaketa aizaigu pasatzen garbi. Eta izan zen pixkat, aldaketaren inguruan eta pixkat horretarako daukagun ahalmenaren inguruan, ez? Orduan, aldatu pixkat hortik dijoa. Eta azkenean, aldaketa guztik dake alde bat gogorra esango dugu, puskatzen dezulako aurretik daukazun guztiarekin edo zerbaitekin, erabaki behar dezu aldatu nahi dezula, edo beste aldaketa batzu datoz kolpian eta ez dituzu espero eta hankaz gora jartzeizu bizitza, eta orduan, izan da nahiko, zan gai bat oso zabala bezala, eta orduan, eta guri modu ezberdinetan eragin diguna, eta orduan pixkat hori izan zen, eta bukaerako konklusio bezala da, ospatzen dugu, aldaketak, hortarako gaitasuna eduki dugula, ez? Eta hemen jarraitzen dugula, hurrengo aldaketan arte. Ibiligera pixka bat letra kuskusiatzen, eta izenburu askotan agertzen da zu bat, ez? Hemen agertzen dira bazabiltza, egizun egar, galduta zaude, zu hori pertsona bat da, pertsona asko dira, ez dira pertsonak, nori kantatzen diozue? Nik uste dela... Zuzea, Marcos, zuzea. Nik uste dela pixkat modu bat, norberari erreferentzia iteko, alegia, nik idatzi dut letran gehienak orduan nire burua ez pixkat psikologo lanak egiten bezala ez, eta aldi berian, interpelatzeko modu bat ez, entzuliai ez, orduan bai diala, bai lehenengo disko eta bai garrena, nik uste denoi pasatzen zaizkigun gauza diala, eta pixkat
bidai horren protagonista norbea izateko, ez? Entzuten nahi dan hori izateko. Beste kantu batean ere arreta ditu dit, heldu beharri gabe kantuan, aipatzen duzue, ibiltzen ikasten ari zeratela, naiz eta inork ez heldu. Ez dakit, aitatasuna aipatu duzue, ez dakit horrekin zer ikusia duen, akaso zuen aldaketarekin berriro ikasten ari zerate ibiltzen, ez dakit ze zentzurekin idatzi zen duten kantu hori, baina, bueno, kurioso iruditu zait. Bai, bueno, hor azkenean, bai, pixkat da hori, ez? Bizitzeko modua, baina honei behintzat pasa izan zen, jo, eske hau saiatze ba naiz eta faiatzen badet, eta hau, jo, nik hau nahi nuke, baina, bueno, pues hartu eta esan, bira, saiatu, eske saiatu eta listo, ez? Ez tezu ezer galduko, denbora pasako zu, baina, bueno, hori zurekin gehatuko da horrik hasitako guztia, eta punto, ez? Orduan, ez aldaba hori bizitzea, pues, ibiltzea, eta erortzea, edo, ez? Eta saiatzea, hori esaten da letran. Eta azkenean hori, heldu beharri gabe, alegia, helburu zehatz bat jarri gabe, alde batetik, eta bestetik, presio hori eduki gabe, ez? Osea, jode, abitu eta bizitzak ere bango zaitu nago, egitea. Ja, diskoakin pixka bat bukatzeko, ikusi ditugu Mihise taldearen diskoetan badaudela pintzeladak, bai lehenengo diskoan, bai bigarrenean. Ze zentzu daukat edo, ze paper jokatzen dute? Bueno, Mihise bea, Mihisea da, kuadroaren Mihisea, ez? Lientzo txuri hori. Eta pixkat jokua da, guk egin genituen kanta batzuk sortu genituen, baina erabaki genunean, Beñatek esplikatu duen bezala, histori bat kontatzea eta disko kontzeptual bat izatea, kanta guztik jarraian daude. Dana, ez dago isilunerik disko guztien. Eta orduan, pixkat izan zian, pintzelada horiek dira, kanta luzego batzun elkartzeko modu bat, josteko modu bat. Eta orduan, egia da, kanta batzuk ere sortu zaizkigula, hau pintzelada bat, eta pintzelada garatu ala kanta bat bihurtu da, eta ez da gehiago pintzelada bat. Baina, bai, hori dira, pixkat, bidai horren aria, ez? Aria jarraitzeko modu bat. Non esango zenukete sentitu daitekela benetako Mihise? Estudioko lanetan, eta diskoetan, eta entzun daitekenetan, edo kontzertuetan eta zuzenekoetan? Kontzertutan. Kontzertutan, diskoan ere mimo handiz egiten dugu, baina beti saiatzea bai sorkuntzatik, bai estudioan grabatzen ari geanean, hori gero defenditu alizatia zuzenean. Sartzen ditugu gauzatxo batzuk eta igual estudioan ez daudenak gero kontzertun, baina oso gutxi dira, eta aldeun gehiena guk jotzen dugu baita ere. Orduan, kenduta pare bat gauzatxo sampler moduran botatzen ditugunak, saiatzen geha guk jotzeko, lokalian jotzen dezuna, estudioan jotzen dezuna eta zuzenian jotzen dezuna, antzekua izaten. Eta beti zuzenekuak daukan energia horrekin, puntu horrekin, nik uste, eta jasotzen dugun feedbackatik ere, kontzertua dela benetan Mihise ezautzeko momentua. Bai, hor, kantak zuzenekua imaginatzen sortzen ditugu asko, ez? Ez dakit, imaginatzen jendia burua ematen, ez dakit, badijoa lagora, ez dakit, asko pentsatzen du horre, pixkat, mugimendu hori sortzeko perspektibatik, ez? Eta gero gira, zuzenean adibidez, jotze du hirurok, nahiko zabalduta, ez? Ni alde batean, Antxon bestian, eta Olasa erdin. Eta Olasa erritmo oso dantzagarrik eta oso mugimendu handiko dauzka, eta nik uste beak pila bat transmititzeula hor erdian jartzen danean, eta bere erritmo horiekin eta nik uste asko laguntzen duela ere jendia sartzen da. Zorionez, ni zuen kontzertu batean egon naiz, tamalez bakarra izan da, baina esango nuke kontzertu nahiko intensoa eta baita ere hipnotikoa ere badela.
nahita bilatzen duzue atmosfera erakargarri hori? Saiatzen gea, ez? Diskua zea dan bezala, jarraia dan bezala eta etenik ez du bezala saiatzen gea kontzertun ere pixka bat eten gutxi izaten eta pixkat bidaia hasieratik bukaerara izaten. Orduan, bueno, batzutan egia da, lortzen dela olako atmosfera hori eta pixkat sartzen bazea behintzat barrura, zuk aipatzen duzun puntu hipnotiko hori lortzen dela. Bueno, elkarrizketa ja pixkanaka bukatzen ari da, egian promozio pixka bat. Nune egon zinean, kuriosidadez. Txidalekun, duela ja urte batzuk. Bai. Mira. Bai. Eharra izan zen, bai. Leku polita, egia esan, laguntzen zuen lekuak ere bai, baina bueno. Aipatzen ari nintzen, elkarrizketa ja bukatzen ari dela, egian promozio pixka bat egiteko garaia ere badela, ze badezue Iruñan kontzertu bat, eta torren asteburuan, okerez banago, ezta? Bai, datorren ostiralian, Laban jotzen deu, katalan Remei de Salafresca edo Calafresca, eta nola esaten den, hauekin, baina aurretik ere, larunbat honetan testuan, datorren ostegunian Arrasaten, kultur ostegunaken barrenen, gero Lauan, 29an larunbata, eta urrungo asteako larunbatean, Zailako udaberri azidoa festibalean. Bueno, orduan baditugu aukerak Mise ikusteko. Horren ondoren, udarara begira, udazkenari begira, zer dator Miserentzako? Bueno, udan, oraingoz ez da kontzertu askoik, bakau pare bat, eta udazkenian, beteko da urte bete diskoa eta genunetik, eta, gure asmoa da. Egia esan guri, deitzen diguten lekutik deitutare, gu segurasko juniko gala alba dugu behintzat, eta oso gustora jongo gala. Baina, pixkat bai guk igual areto batian entzuteko bezalako musika edo behintzat nik hor ikusten dut egokina, ez? Ez dakit, igual... Ez dakit, hori ez lehen esaten genuna, ez? Sartzeko errexagoa ite zait, eta soinu honakin eta, pixkate presilloakin eta, presillo sonoru alzen edete, volumenakin eta pixkate gusten dut hori izango tal, beraz, saiatuko gea jarraitzen, eta hoxe, aldan neurrin behintzat, kontzertuakin, eta gero, pentsatzen dut pixkate oain ja kantak ja ondo asimilauta azkagun honetan, eta, haien hasiko gehala kanta berriren bat edo prestatzen, edo, ikusiko edo. Bukatu baino lehen, hau galdetu nahi nizuen, zuen estiloa, zuen jotzeko musika estiloa, bada Euskal Herrian pixka bat originala izan daitekeena alderatuta orain gehien entzuten den horrekin. Ze ikuspegi duzue gaur egungo euskal musika eszenaren inguruan? Ni hasiko nahi, Antxo? Bota. A ber, nire iruditzen zait, dagoela, inoiz egon eztan eskaintza zabal bat, alegia, talde pila bat, estilo desberdin pila bat iten, eta hori oso aberasgarria iruditzen zait. Aldi berian, iruditzen zait, daudela hiru enpresa, edo lau, dakatena boteria, eta orduan, pixkat destakatzen duen gazte bat hartzen dute talde enpresa horiek, eta enpresa horien bitartez, edo, horiekin batera, bihurtzen dira oso pasona hondikuak, eta sartzen dira industria musikaleko zirkuito batean bezala. Eta nire ustez horrek kalte egiten dio, beste guztiai, ez? Azkenean, ez dakit pastela deitu, baina kontzertuak, behintzat, kontzertuen aukerak eta entzulegua batez ere zentralizatzen dela 5, 5, 10 talde, 15 talde haundi horietan, eta ematen du pixkat hortik ateatzen den guztia, ez dela
ez dula merezi, ez? Eta joden, daude altxorra handiak gure... Nik beti esate dut segunda B gehalagu, eta segunda ben daude talde eharrak, musikari kristonak, eta gusto handiko jendia, eta haidiena jotzen gaztetxeetan, eta areto txikitan, eta hor behintzat gozada badala ikustia, orduan. Ba, bueno, hoxe, oso aberatsa egoera, baina aldi berean ba, bueno, publiko aldetik eta ba, erantzuna ez dakena hainbeste. Txon zure Nik txanda. gehitu nahi dut, bai, guk zorionez, disku hau kaleratu genuenetik, gure artean egiten duen komentario bada, hasieran jo genituen 4 bat kontzertu jarraian, geho, olasa aita dala eta hilian pare bat kontzertu jotzen ibili geha, orain berriro beste 5 kontzertu dazkau 4 astetan, eta beti guztitan atea geha esan ez, jo, ze ondo, aretua edo kontzertua bea txikila edo pixkat handiagoa izan, ze ondo, giro politea, gu oso gustora, eta hoi da pixkat gure zirkuitua. Baina orokorrian begiratuta, ba, nahi kezkagarri daite zait, hau hartzen aidan bidea, makrorako bide badalako, ez da? Da, super makro kontzertuen programazioa, eta baino gero jendia horrea jutea. Orduan, gauza bada artistak eta beinatek aipatu dituen enpresak, baina bestia da, eske jendian konsumitzeko era hortan nahi da bilakatzen. Orduan, 2027ko abuztuan hartu behar dut sarrera bat, ez dakitze estadiota juteko, eta ez baetu hain hartzen, gero damutu ingo naiz, orduan derrigorrezun behar dut, eta hortan gabiltza gure kaltetan. Estenako, beinatek segunda B deitu dilona, edo beste izenen bat jartzea ere ongo litzake, baina beste guztion kaltetan eta aida galtzen, sotxura hori, kontzertu txikiagoak eta jutekoak. Ez da nire talde favoritua, berdin du. Un kontzertua eta igual deskubrituko zu, altxor bat, edo ez, baina behintzat aukera hori dakazu. Jute batzea, zure talde favorituan kontzertu batea 3 kanta ezautzen dituzulako, gaizki guaz. Bukatzeko azkeneko galdera bat botako izuet, ea erantzun pixkat positiboagoa ematen dian zuen, zuek gaztetatik hasi zeratela musikarekin eta divertitzeko asmoarekin, zer esango zeniokete orain musikaren inguruan proiektu bat sortu nahi duen gazte bati? Nik esango niteke ondo pasatzeko. Hoxe da esan dira, ondo pasa. Juntatu lagunakin, sortu kantak bildurri gabe, kakazar bat dan, kantu bat berdin du, eta disfrutatu horrekin. Eta eman kontzertuk, eta gero etorri behar badu etorriko da. Baina behintzat ondo pasatzea oinarrin hartuta, eta ez, aber kanta honek pelotazua joko duen, aber honek salduko duen, aber honek egin ateatze zaizuna eta gozatu. Hoxe da, nire. Bai, hori da. Nik ere, gu ibiltzea batzutan, ikastola batzutan eta holako txarlitak ematen, eta pixkat hori da esaten dioguna, ez? Elkartu lagun batzuk, eta naizta ez jakin ezer jotzen, ilusioakin elkartuta, eske ikasiko zue bidian, eta listo, eta gozatu. Guri behintzat, guretzako behintzat, izan da, nik Antxon ezautu nun karreran, 18 urtekin, eta horri eskerrak eukidet aukera igual musika mundu hontan sartzeko, ze bestela igual kuadrillan eta eneukan aukera hori, eta izan da, ezakit, gauza bat markatu ditena bizitza, eta super eskertuta naona, eta eskerrak sartu nintzen, ez? Eta orduan bai, osea, eman digu pila bat musika ibilbideak, dazkagu lagunak Euskal Herria osoan zehar banatuta, musikari eskerrak inditugunak, eta hoixe, saiatu eta eman. Osea, ez gehatu etxean, gitarra jotzen ikasi arte, ez dut talde bat ingo, ez.
ikasiko zut aldiakin, baina salto egin, bai. Mi esker bioi etortzeagatik, gurekin egoteagatik. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenuketen. Ez bueno, nik bai, ez dugu aipatu, balio dute kolektiboan barruan gaudela, zaigu, gure bi diskoak atera ditugula balio dute zigilupean, eta bueno, pues dala kolektibo bat, Donosti inguruko taldiakin, pixkat elkar laguntzeko eta sortutakoa. Eta, bueno, leheno aipatu ditugun zirkuitu txiki horren barruko taldiak elkarri lagundu, pixkat euskera eta feminismoa dira gure oinarriak, eta eszena hori gure ustez hobetzeko edo egiten dugun esfortzu horrekin, bueno, oso gustoa gaudela, urtean behin antolatzen dugu Kutixik jaialdia Donostin, urrian, eta nik uste, ointxe kontuatu naiz, ez dugula aipatu, balio dute garrantzia. Bai, balio dute .eu webgunean nahiko balu bat ematek, hor badauzka. Hemen egin klik, eta sartu. Mi esker bi etortzeagatik, sorte hon, datozen kontzertuekin, eta hurrengora arte. Bai, zu bai. Eskerrik asko. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur ere giro eguzkitsu eta beroa izango dugu. Egun sentian lanbro apur bat ager daiteke eta temperatura minimoak altuagoak izango dira. Arratsaldean bero hodei batzuk ager daitezke barnealdean, baina ez dute ondoriorik izango. Temperatura maksimoak 30–35 artean ibiliko dira eta beroa izango da protagonista. Ekialdeko eta hego-ekialdeko haizea ibiliko da, indar handirik gabe eta eguerditik aurrera brisa sartuko da kostaldean. Gauean litekeena da haizeak mendebaldera egitea kostaldean, bolada gogorrekin. Larun batean eguerditik aurrera ipar-ekialdeko haizea sartuko da eta horren ondorioz, temperatura ez da aurreko egunetan bezain altua izango Kantauri isurialdean, bereziki kostaldean. Bertan beroenak 30 gradu azpitik geratuko dira. Gainerako tokietan, berriz, bero zakarra izango da berriro. Zerua oskarbi egongo da, goizaldean eta arratsaldean bero hodei batzuekin barnealdean. Pirineotan baliteke ekaitzen bat sortzea. Kaixo eta ongi etorri gurera, Uxue, zer moduz? Kaixo, oso ondo, eskerrik asko aukera hauen batiarren eta hemen nire proiektua saltzeko aukera eukitzearren. Plazer bat zuen izatea, zure proiektua zuk aipatu duzun bezala Uxue izenekoa, hitzamango dizut, hobeto azalduko dezuta, zer den zehazki zure proiektua, konta iguzu Uxue? Bai, Uxue hasi izan hobi moduan, niretako produktuak eta itxen, papertegi izan mundua beti gustau izan jat, eta pandemia gara izan, hasi nintzen pixkatxo bat mundua kuskuseatzen, aber nola itxesian kuadernuak eta abar, eta poliki-poliki junaiz proiektu hau hobitikan aratago eramaten ez, eta urtietan ziar bai egon izela agendak eta aurkitzen, naiz oso kizkiosa, eta egisa da ez nebala aurkitzen agendak euskeraz eta txukunak ez, nola betxezatiarren. Eta produktu honekin hasi izan Uxue mundura zabaltzen, nola betxezatiarren. Hasi nintzen lagunei eta itxen, eta oindala abuztutikan azkenengo urteko abuztutikan, ja profesionalki zabaltzen proiektua. Nondi datorkizu paperarekiko harremana, gainera gaur egun ia dena digitalki daukagunean, hemen pantalla bat eskutan, zergatik papera? Nik uste justamente horregaitxik, azkenian, bete guzau izan jate papelan mundua, bai kuadernuak txikitatik eukizan ditut, idaztia eta bebai, eta gaur egun geroz eta
mundu digitalau baten bizigazenez, pixkatxo bat bueltatzia lehengora eta papela eta erabiltzia uste dute importantea dela. Azkenean biziga superkonektauta, baina nolabait deskonektauta bai. Denbora guztian gare sare sozialetan eta abar, eta azkenean kontsumetzen dugu mordua eduki, baina ez dugu konektatzen. Eta gero bai askotan lagatzen dugu alde batera norberan beharrak, ez? Eta nolabait horra bueltatzeko erabiltzea nahi dut papelan munduan. Gogoratzen zera egin zenuen lehenengo agendaz edo kuadernoaz edo? Hasi nintzen kuadernoak itzen eta gisa da bastante desastre iten zala, baina, holan bai balio izan duzta ikusteko nola hobetu produktuak, ez? Azkenian, lehen esan bezala, hasi nintzen nire lagunendako eta itzen, hobi moduan, orduan, eren iritzitzekin eta poliki-poliki unitzen produktuak hobetzen eta gaur egun saltzen ditugun produktu horretaraino heldu arte, ez? Eta egisa da euki izan duten valorazioa ero iritzitxak oso positiboak izan diela eta horre bai laguntzen dutzula aurrera itzen. Zuk aipatu duzu, hasieran hobi moduan hasi zenuela hau. Noiz egon zen jarrera aldaketa bat hor hobia baino zerbait gehiago izateko? Uste izan zala lagunek animauta. Ikusten eban eren artean eta urtero ere esate zuztela, aurten behingo duzkuzu agendia, eta ingo zetxil. Azkenean niretako behitzen eban ez, eta orduan jaten gostatzen bez kuadrianga amabos, beste amabostitxia. Eta hor ikusten eban, igual aukera zegoala, jendiai bebai lagungarri izango zala, olako agenda bat eukitzea, ez? Esan bezala lehen, egunerokotasunean agenda asko erabiltzen dau, baina igual ez dauku gure hizkuntzan euskeraz, edo existitzen diena dia oso tradizionalak, ez? Eta mundu honetan sartzea bebai eta euskeriai lekutxo bat sortzia, pentsatzen jaten interesantia eta horrek bebai egin sostan zabaltzia proiektua. Lagunek eta gero euskeria zabaltzea nola baitxe. Zuk uste duzu Uxue pantaien garai honetan jendea itzultzen ari dela paperera? Bai uste dutela gertatzen da biela, nolabait helduga puntu batera garela hain konektauta jendea ja deskonexio bat behar da bela. Eta uste dut papelan mundu honek bai laguntzen dutzula, papel bat baldin badabe, eskuaderno batero, papel bat eukitzea eta zukorri idaztea, zure pentsamenduak gertatzen jatzuna eta hor plasmatziak askotan laguntzen dutzula buruan daukagun ideia ero pentsamendu danak plasmatzen eta pixka bat zure burua lasaitzen, ez? Eta zer ematen du paperak, pantailek edo digitalizazioak ematen ez duena? Alde batetik ikusi dut osasun mentalan dako lagungarri dela, esan duten bezala hontzen ez, askotan gare bueltak ematen 1000 gauzei, eta igual idaztia papel baten gertatzen jatzen dana ez, eta benetan ikustia plasmauta ber zer dan, bueltak ematen zaren gauza horre danak, eta benetan ikustia, honi jatin aurrez etxin ere menpe dago, eta beste pentsamendua unagola ematen bueltak oindalazte batetik, nere kanpo dago. Orduan, igual izan behar daulan eta listo. Ezin balin bauto horri eserrin, zetako mango jat bueltak, ez? Eta gero bebai, papela munduakin bebai lotuta, igual argazkixen eta mundua, azkenean mobilakin eta denbora guztian. Gare argazkixak eta etaratzen ez, eta galeria seguramente dano daukagula 10.000 argazkiz beteta, baina inoiz ez gabueltatzen galeria hori ikustera mobilian. Orduan, adibidez, hemen daukat album batzuk ero ez, albumak eta erabiliz, bai aldozula behintzat, imprimidu argazki horrek eta sortu oroitzapen batzuk. Ez diela galtzen hor galeria baten mobilian. Eta beste alde batetik bebai, agendak eta bebai balio dutu antolakuntzarako.
Orduan, zure egunerakotasuna beti zare pentaten, bale, gero inbiota hau eta hau, baina idazten baldin baduzu eta organizatzen baldin baduzu inbeharreko gauza horrek egunian ziarrez, seguramente gauza gehiago dituzula buruan mantentzeakin baino. Zuk esan duzu, gaur egun hain konektatuta gaude, deskonektatu behar degula. Zuk zer egiten duzu deskonektatzeko? Papera erabiltzen duzu baita ere? Bai, batzutan esan beharra daukatu bai kostatzen jatela, ez? Etxe nire bai sare sozialaten eta ibiltzen naiz, eta batzutan igual aztezala Instagramen ero bidixoak ikusten, esan zu, ostras, pasau dia 15 minutu eta ez doti eserrin, ez? Osea, ikusi duten edukixabe bai, ez tozta balixo. Eta orduan bai hasi naizela egunean 5 minutu dira, eta idazten kuaderno baten, egunian ziar gertau jaten gauza politxena, eta alda izan igual, pasau naizela kaletik ez, eta goizean goizea usaindu dutela kafe usaina etxe bateko lehiotikan irtetzen, okindegeko 20 usaina, ez? Eta olako gauzekin bai gero, jute zainen irakurtzen gauzatxo horrek, bai konturatzen zala, postasun hori bai dagoela gauza txikixetan, ez? Jatzula gertau behar bez egunerokotasunean gauza harrigarrixak posibizi izateko, ez? Etxe batzutan bai geratzen ga egunean zer gertau jagun gauza negatiboetan, eta hortikan gero irtetzia asko kostatzen jau. Adibidez holan, bai laguntzen duztala 5 minutu idatzita konturatzen egunero darela gauza politxak eta horretan zentratzen. Uxueseko produktuek badute estilo bat. Nola definituko zenuke estilo hori? Minimalista eta txukumo. Egisa da, emate jatela preferentzia horrixai, ez? Etxiko horrixak darein da, produktu guztitan, intentatzen dugu arboletatik irtetzen dian horrek ez erabiltzen. Igual, gaur egun erabiltzen ditugun horrixak dare sortuta azukre kainaberen ondakinetatik eta haratako papela dia, edo pina salak erabilitxabe bai, hortatik eta haratako horrixak. Orduan, horre ja badauka kriston presentzia, ez? Etxik ikusten diabe bai mueskitak eta hola esen nun ikusten den ez dala horri zuri bat kimikoz eta ornituta. Orduan, horri bebai emateko nagusitasun hori ez, nahi izan dut erabiltzia minimalismo diseinuak presentzia mantetzeko horrixak. Minimalismo hori edo estetika hori naturalki atera zaizu edo zuk espresuki bilatu dezun zerbait da? Hasieratik zan uxuesekeko ibiazean balixo batez, berrera bilgarritasun puntu hori. Eta orduan, kostau jat, aurkitzia, papelak, zetxik ez da izan erreza, baina bai, horren bila jun naiz. Azkenian bai berrera bilgarritasuna da zerbait nahi dugun, denbora guztian nago pluralian berbetan, baina honen atzian ni bakarrik proiektu honetan. Baina, bueno, hori, berrerabilgarritasuna da beti nahi izan dutena presente eukitzia, eta adibidez agendek bai horrixez aparte, bai daukela beste ezaugarri bat dela artxibador estiloko kuadernua direla. Orduan zuk aurten erosten baldin baduzu uxuese agenda bat, urrengo urtean bakarrik barruko paperak aldatu behar dituzu. Ez dozu produktu guztia berri erosi behar. Eta horre bai laguntzen dozku ondakin gutxia sortzera, eta beste alde batetik bai artxibadoria eukitza, gero urtero berritzea bai bere zeruan dako merkiagoa irtengo jako, zetxe bakarrik produktuan zatitxo bat erosi behar dau. Ez berriz bere osotasunean agenda. Orduan, intentatzen dugu olako detaileak asko zaintzia, balixo honi bere erabilgarritasuna bere protagonismoa emateko. Zenba denbora dago produktu bakoitzaren atzean? Imaginatzen dut ere produktuaren arabera denborak ezberdinak izango direla, baina gutxi gora bera, adibidez, agenda baten atzean, zenbat lan dago, zein da prozesua eta zenbat irauten du horrek?
Bai, egisa da lan asko dagola, batez bebe bai, prozesu honen atzean ni bakarrik nagolak orduan dana nik itzen dut, diseinotik montajera. Orduan, adibidez ontsen, ekaineanetarako dugu agenda akademikoa, iraia 2026an hasten dana eta ekainera arte doiana, eta diseinuak eta itzen ja martxoan hasi ginen. Orduan, martxotik angari ja diseinuak berritzen, ikusten bebai joan zen urtean zer izan zen gustauzan eta zer ezain bestez, eta hori bebai evoluzionatzen. Eta gero urtero bebai intentatzen dut proveedoriak edo hornitzaileak izatea bertakoak, ez? Batzutan ez du lortzen eta igual Europara zabaltzen da, baina intentatzen dutela behintzat estatu mailakoak izatea. Eta hornitzaile horrek ere aurkitzia, erekin kontaktuan jartzia eta dana horre bere lana dauka. Eta gero azkenik ja ensamblagia, ez? Horreixak imprimatzea, hori bai nik itxen dutela, montatzia artxibador eta guzti erosten baldin baduzu, bidalketak bebai, orduan ez neban jakingo esaten olan ordu konkretutan, baina hau dana esan da, einzeinke ideia bat, ordu asko sartzen ditutela, igual agenda bat itxeko. Ero kuadernoak itxeko bebai, horren atzetik bebai denbora asko dago, zeitxik ale batetik hori. Diseinuak horreixak imprimidu, eta gero horreixak josita dana hori bebainek itxen dut, entela hau gero portadak eta jarri, orduan, da oso lan artisau lana da. Orduan, bai bihar dabela bere denbora eta bere mimua. Aipatu duzu, Uxueseko beste baliotako bat euskera ere badela, nik uste dut agenda bat erosi nahi izan dugun denok ikusi dugula ia denak gazteleraz direla. Zure proiektu honetan ze leku hartzen du euskerak eta ze suposatzen du zuretzako produktu hauek euskeraz egiteak? Azkenian, nire ama hizkuntza txikitatik euskera izan da eta ni bizi naizen hizkuntza euskera da. Orduan, bebai nahi dut, olako tresnak ez, antolakuntzan laguntzeko tresnak eta bebai euskeraz izatean ere hizkuntzan. Eta esan duzun bezala, lan oso zaila iruditze jat, gaur egun merkatuan aurkitzia euskerazko produktuak, eta gainera euskeraz aurkitzen balin baditut, bai diela, lehen esan duten bezala oso tradizionalak, ez? Igual ez dutela nik behar duten hori asetzen. Eta zentzorretan, ikustotela oso garrantzitsua mundu honetan bebai, papertegi munduan eta bai agenden munduan lekutxo bat itxia, ez? Euskeriai eta ematea daukan garrantzia gure egunerokotasunean euskeriak. Eta askotan galdetu izan dozte bebai, ez duzu pentsau izan, igual, beste hizkuntza batera zabaltzen baldin mozu proiektua jende asko gehiago gana helduko zala, ez? Eta igual baina eraberian ez. Zetxik azkenian badareia enpresa asko ez, inglesez, gaztelaniaz dienak bere produktuak, eta horreia badauke eren merkaua. Nik ez dut bilatzen bez geroz eta jende gehiago gana heltzia mundu mailan, baizik eta heltzia euskera ama hizkuntza daukenak, bere egunerokotasunean euskera erabiltzen duten pertsona horrengan. Eta merkatua txikitxagoa izan arren uste dut garrantzitsua dela bere importantzia ematea. Zuk nabaritzen duzu jendeak identifikazio bat sentitzen duela zure produktuekin euskeraz direlako? Nik uste baiet. Asko junai urte honetan azoketara ez, alde batetik nire marka ezagutzera emateko, eta bestetik salmenta puntu moduan, zeitxik normalian web horretik saltzen ditugu gauzak, baina bai baloratzen dela asko euskeraz izatea, ze nik ikusi neban problematika hori ez zegoala, olako produktuik, ikusi hotela nire problematika
bere osotasunean dala gure problematika, ez? Ez dugula aurkitzen. Orduan zentzu horretan bai eduki dutela iritzi oso onak bai, eskerrak ematen proiektu hau zabaldu izanagatik. Orduan zentzu horretan bai posinago zetxik, jendia konektatzen dau proiektuakin eta ikusten da bere balioa. Esan dezu xuen, nahiz eta pluralen hitz egin, honen atzean zu bakarrik zaude. Nola eramaten duzu, aipatu duzun lan guzti hori, zuk zeuk egitean, nola eramaten da inbesteko lan hori? Batzutan zaila da, ez dutzu dikizurrek esan behar, ze gainera nik beste lan badaukat bai. Ni diseinatzailea naiz, web-orrixen eta diseinatzailea, eta orduan nire lana hastian zehar hori da, eta gero etaratzen dut denboria proiektu hau aurrera eramateko. Orduan, batzutan bai darela agobixo momentuak, zetxik, askotan bai zu, ni nire buruai asko exigitzen naizez, eta hori bai kontrolatzen ikasi biot, baina lagundu dauzta asko beste batzukin, beste ekintzaile batzukin eta berba itxia ikusteko eren esperientzia bai zelakua danez, eta horrekin konparatzean bai ikusten duzu ez oia zela bide txarretik, eta gero lagunak eta familixabe hor darela eta eren apoio eukitzea eta hori oso garrantzitsua da proiektu hau aurrera eramateko. Proiektu hau aurrera eramatearen zailena eta politena zer da? Politxena ikustia jendia erabiltzen zure produktuak, ez? Eta batez be, ez bakarrik erostiarren, baizik eta atzian dauken eramatean nahi duten mensaje horretara heltzen dielako, ez? Azkenean nina dutena da, misino bezala daukat, jendian bizimodu kalitatea hobetzea, ez? Eta pixkatxo bat digitalizazio mundu honetatik irtetzea. Eta geroz eta jende gehiago ikustia, igual, sare sozialetan uxueze jarraitzen edo produktuak erosten, erregalaurako bai, ez? Ikusten dut bainagola inpakto bat sortzen. Eta igual hori da politxena, ez? Ikustia jendean gana heltzen naizela eta baloratzen dutela produktuak, eta txarrena kudeatzia. Dana kudeatzia batzutan oso zaila izaten da, ze autonomoan bizitzabe dano dakigu ez dala perresa, eta horrekin bizitzabe negatiboena hori izango neban, ez? Kudeatzia autonomoan bizitza. Batez be proiektu hasieran, ez? Danean oso zaila ez dakizula zehan lan gertau. Aipatu dezu lehen, jaso izan dituzula mezuak, izan lagunengandik edo, ez ezagunengandik, imaginatzen dut ere jasotzen dituzula. Jaso izan dezu mezu bereziren bat, bereziki unkitu zaituena, edo gertatu zaizu zerbait, norbaitekin aurkitu, edo horrelako gertakariren bat izan dezu? Azoketan gertau izan jatela, igual ezagutu bidixo bat izan agatxik Instagramen ero ez, eta gero torri azokara eta pertsonalki eskerrak ematea ez, proiektua aurrera eramatearren, hori olako momentuak asko gustau izan jat. Eta gero iparraldiakin konektatzean eta horrek iritzixak ematean honegatxi bai, eskerrik asko proiektu hau sortziarren eta euskera zitxiarren bai proiektua. Ze azkenian ikusten dut asko baloratzen dela eta baloratzen dutela bai, aldrebez ez, nik proiektu hau mundura zabaldu izan. Orduan momentu horre pentsatzen jatela oso politxak, eta de hecho gordeta dauzkat iritzi horrek momentu hauletan ez irakurtzeko eta ikusteko bengo izue jarraitzu aurrera zetxi bide honetik zoiaz. Webgunean okerrez banago ikusi nuen autozaintza kutxa izeneko gauza bat, ez dakit azaldu dezakezun zer den, eta batez ere nondik ateratzen dituzun horrelako ideiak? Bai, hau izan zen kolaborazio bat inginuna nik eta Antella markak, eta izan zen batez be Gabonetan erregalatzeko kutxa bat. Orduan, inginuna izan zen
kuaderno txikitxo bat, ez? Eta gero aparte Antilla markak belarretako batzuk sartzen zituen. Orduan, zan pixkatxo bat erregalatzeko autozaintza hori, ez? Batzutan lagatzen dugula alde batera. Fijatzen ga, besti laguntziaz eta, baina batzutan hasten ga guri be zaindu behar gala. Eta orduan, zentzu horretan sortu zen. Pixkatxo bat konturatzeko, bakoitza be zaindun behar dabela bere burua, ondo goteko, eta gero bestien ganakiko be bai lagundu alizateko eta be, zu ondo baldin bazare, ondo lagunduko zu, ez? Ero lagun hona izango za, ero lo que sea. Baina espaldin bazazu zaintzen, hor arazoak azten dira. Eta horrekin binkulauta, gero etaran eban nik nire kabuz beste kuadernotxo bat, hemen daukatela bai, ez dakit, a ber, hau entxerik usten da, bale. Eta da pixkatxoa, zeure burua mimatzeko kuadernotxo bat, ez? Eta bertan, daukate, zeure burua maitatzea inoiz egingo duzun gauzarik ederrena da, esaldixa, dauka portadan, eta da, tal cual. Azkenean zuri espalin baza maitatzen eta zaintzen ez, zeinekingo dau. Eta bertan da, egunkari pertsonal bat, eta daukazu tresna desberdinak zuri zaintzeko. Adibidez, taula bat nun jartzen duzun ze ohitura nahi duzun lortzia ez, adibidez, erretzia lagatzia, ero egunean 10 minutuz, oinez paseo bat ematia. Eta zoiaz markatzen lortzen duzun einian taulatxuan. Eta dago teoria bat, 21 egunetan hori itxen juten baldin baza, ja irtetze jatzula nahi gabe hori itxia, ez? Eta hori da daukagun tresna bat, gero beste bat bai da ordutegien taula pixkatxo bat zure egunerokotasuna kudeatzeko, ero puntu dun horritxuak bai juteko apuntatzen zure pentsamenduak eta gertatze jatzun dana, ez? Eta beste alde batetik bai, agertzen hemendik, umore adierazlea, ez dakit ikusten da, hortzen bai. Da beste taula bat, nun daukasun hementzen sentimentu desberdinak, ez? Eta emate jatzu koloritxo bat, bakoitzai. Orduan zu egunero zoiaz markatzen, aber nola sentidu zen. Eta hau da batez be konturatzeko lehen esan duten berdina, ez? Askotan geratzen gazela, egunerokotasunean gertatzen jagun gauza negatiboekin. Eta seguramente egun hortan bebai gertau jatzu gauza positiboa gehiago, ero, igual ez, baina aztian zehar seguramente kuidozula egun positibo gehiago negatibo baino, ez? Eta da pixkatxo bat, kanpora begiratzeko eta ikusteko zure bizitza ez diela momentu negatibo horrek. Azkenian, eukiko dozula momentu positibo gehiago negatiboa baino, eta hortaz konturatzeko bebai eta irtetzeko bebai negatismo hortatikan. Orduan, kuaderno honek oso iritzi ona eukidau, eta ontzen gare pixkatxo bat lanian kuaderno handixau batero itxeko ez, tresna desberdinak sartzen eta. Zuk uste duzu xue jendeak geroz eta espazio eta denbora gutxiago duela bere burua zaintzeko eta horrelako paperezko objektu txiki batek egunerako aldatu dezakeela? Nik uste baiet, azkenean esan duguna ez, jau ematen gure buruai denbora, preferentzia hori ez dugu etaratzen egunerokotasunean. Lehen hau erabiltzen du denboria beste gauza batzutarako. Eta azkenean olako gauzak itxeko, idazteko egunean 5 minutu bestek ez du behar. Horrekin nahikoa da. Ni be probau dut eta nahikoa da 5 minutukin. Orduan, bai animatzen dutela jendia, horri zati bat baldin badabe bai hartzera eta horri idaztera, ze denboriakin ikusiko dau kriston aldia dagoela. Nora nahiko zenuke proiektu honekin? Galdera ona. Ez neban jakingo erantzuten. Nik gustauko jaten Euskal Herri mailan ezaguna izatia, eta batez be igual heltzia nerabien gana, ez? Ze azkenian gaztiek bai
ni be pasau nahi sortikan ez, eta bai dauko kakagorrazte handixa buruan, eta nik uste dut bai agenda batek, ero olako kuadernotxo batek asko lagunduko zoztala, nere burua neukan pentsamendu danak ordenatzeko, ez? Eta pertsona mota batera heltzekotan, gaztien gana heltzea gustauko jaten, eta gero hori Euskal Herri mailan ezaguna izatia lortzen bote egonen baten, ni horrekin ja pozik dago. Puntu horretara iritsiko bazina, zer nahiko zenuke mantentzea orain daukazun horretan? Nik uste dut esan dut zuten baloriak horrek usu esedia, ez? Berrerabilgarritasuna, euskeria eta digital detox deitzen da mugimendu hau, horrek bai gustoko jaten mantentzia zetxik. Hori ez baldin bada gertatzen, ja esan usu eze izango. Ados, bukatzeko Uxue, azkeneko galdera, zer dator orain Uxue esarentzako? Momentu honetan, gare agenda akademikoa preparatzen, nahi dugula ja ekainean etaratzea, ja. Eta gero, aparte bai, gare produktu desberdinak etaratzen, eta aurten lehenengo aldiz bai etarako irakasleendako kuadernoa. Orduan, HH eta LH irakaslei bideratutako produktuak izango dira, eta oingoz gare prototipua eta montatzen, eta irakasle desberdinekin lanian, eren iritzi xabe bai jasotzeko, ez, etxek azkenian erek izango dira erabiliko dutenak, eta horren arabera bai, espero dugu, ekainean bai ateratzia agendak akademikoakin batera. Mila esker, gurera etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Zuei aukera ematearren, eta, hau ikuste daben edonorrek, alduzkulak uskusea hau uxuese.eus izenan barruan Instagramen, eta gero bai web horrexan. Mila esker etortzeagatik, eta hurrengo arte Uxue. Eskerrik asko. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta astelen arte, asteburu ona izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.